y entendemos que es fundamental que se extienda el concepto de cuidados, que se articule el concepto de cuidados como un derecho que tienen todas las personas a lo largo de su vida y hay un derecho que tiene que ser atendido y satisfecho por parte de las instituciones públicas a través de un sistema de cuidados integral, público y comunitario. Eta horren lurreratze konkretua planteatzen duguna gure ebazpenarekin da momentu hontan bi egoitza berri eraiki nahi dira, proiektatuta daude eraikitzeko Bizkaian. Erresidentzia gehienak kudeaketa pribatukoak dira. Hauek berriak dira, ez dut esango folio zuri bat direla, baina berria dira, eraikitze, diseinatze prozesuan daude. Guk pentsatzen dugu oso seinale positiboa izango zela, egoitza hauek guferen kudeaketan kokatzea, publikoak izatea eta behar dugun sistema publiko komunitario horrekin lerrokatzea. Zoritxarrez, gobernua ez da bustiko edo bustiko da kontrako norabidean eta ez digu onartu eta ez da aurrera aterako, baina gu jarraituko gara tenbatuta gaudelako, uste dugulako aukera daudela hori martxan jartzeko eta urrats oso positiboa izango zela zerbitzu publiko unibertsalak eta indartsuak eraikitzeko bidean.